Hasiko gara ekitaldiarekin, gaurko ekitaldi xume, labur, eta betiko moduan, txirrindularitzaz hitz egingo dugu, baita babesletzaz, eta zuek guztion presentzia izan da, are gehiago. Eguerdi on Donostiako alkatea, udaleko ordezkariak, aldundiko ordezkaria baita ere, Eusko Jaurlaritzakoak, ongi etorri guztiok. Babesle eta hedabideetako ordezkariei ere eskerrik asko, eta beste zenbait laguni ere ongi etorri guztiok. Txirrindularitzak herri honetan duen hitzordu garrantzitsuenaren berri eman behar dizuegu, Donostiako klasikoa, la cita más importante del calendario vasco sin duda y quizá uno de los más importantes del calendario estatal. La Clásica de Donostia, que cumple 44 años ya y que volverá a vestir de ciclismo, volverá a repetirse un año más, el 2 de agosto, recorrerá las principales carreteras de Guipúzcoa y, como no, volveremos a recuperar ya la clásica salida y la meta en el Boulevard Donostiarra. Baina hasteko, bideo bat ikusi nahi dugu, bideo promozionala, aurtengo edizioarena, 44. edizioa, ikus dezagun. Lasterketak, datuak ere ikusi dituzue, datu garrantzitsuenak. Aurrera egingo dugu, ez da zer gertatzen, seguro YouTubeen gero ikusteko aukera izango dutela, hemen batu garen guztiok, hortaz, geroago ere bideo promozionala ikusteko aukera izan dugu. Hortxe datu nagusienak, 212 kilometro, 4000tik, gorako desnibela, eta guztira 171 txirrindulari gerturatuko direnak. Gehienak, txirrindulari onenak, munduko onenak, asko Tourretik gerturatuko direnak. Eta lehen aipatu bezala, Donostia eta Gipuzkoa, Gipuzkoako errepideak izango dira protagonista, Donostia eta Gipuzkoako zaleak txirrindularitza maite dugun guztiok errepidera aterako gara, eta ibilbide zein txirrindulari nagusienen eta talde garrantzitsuenen zerrenda ezagutzeko baliatuko dugu gaurko ekitaldi hau. Hasteko ibilbidea ikusiko dugu, ibilbidean 211 kilometro hementxe dugu, mendateak, 6, besteak beste, Andazarrate igoko dute, eta ondoren Urraki, Alkiza, Jaizkibel, Erlaitz eta Murgil, berriro ere berreskuratu dugu Murgileko mendatea, eta hementxe dituzue rampak, maldak 19koa, ia 20%, 14%, 14, 2 kilometro ia, eta bataz beste 11,3. Erabakiorra izango da nola ez, Murgileko tontorra, izan ere Murgiletik helmugara, 10 bat kilometro besterik ez dira geratuko, beraz, hor jokatuko da ziur asko aurtengo edizioa ere. Eta txirrindularitzea maite dugun ontzat, txirrindulari nagusiak ezagutu nahi ditugu, talde nagusiak, World Tourreko nagusienak izango dira, hementxe ditugu, Tudor Pro Cycling Team taldea hemen izango da, besteak beste, iazko irabazlea, Marc Hirschi, suizarra, aurten ez da fin ibili Tourrean, egia da, 78garrena izan da, un puesto discreto en el Tour del 2025, 78 en la clasificación general, pero Marc Hirschi, que volverá a ser uno de los principales favoritos, UAE Team Emirates, otro de los grandes grupos, Arrieta, vencedor en Ordizia esta misma semana, y con él Isaac del Toro, que es posiblemente el corredor de moda, que ya ganó el maillot blanco en la Itzulia Basque Country de este mismo año. Otro de los equipos, Decathlon AG2R La Mondiale, también Un equipo potente, no sabemos todavía si O'Connor podrá estar o no, de momento la lista oficiosa no está, pero aún esa lista puede cambiar. Soudal Quick Step, Lidl Trek, Red Bull Bora Hansgrohe, el Kern Pharma como invitado, Caja Rural también como invitado, con muchísimos vascos. En total, 22, 22 euskal txirrindulari arituko dira aurtengo edizioan, horietako batzuk Movistarren ere izango dira, Education First ere bai hementxe izango da, pena Ben Healy ez dala izango Donostian, txirrindulariari bikaina aritu da azkenengo turrean, baina ez da gurekin izango. Team Visma Lease a Bike, Cofidis, Astana talde, Intermarché, Team Picnic Postnal, talde holandarra, Bahrain Victorious, Euskaltel Euskadi, gure taldea, Arkea Hotels, Team Jayco Alula, Groupama FDJ, Alpecin Deceuninck, Ineos Grenadiers, One X Mobility eta Burgos BH Burpelet. Guztien artean, favorito nagusiena Quick Stepen izango da, eta favorito nagusiena 2019an, 2022an eta 2023an Donostian irabazi zuen Remco Evenepoel izango da. Txirrindulari belgikarra, txapeldun handia, eta aurten ere, litekeena da, bera izatea Murgilen gora, favorito nagusi horietako bat, eta bulebarren agian bera ikusiko dugu besoak altxatzen. Horixe beraz, taldeak eta txirrindulariak, ibilbidea ezagututa, taldeak eta txirrindulariak ezagututa, instituzioetako ordezkariekin hitz egin nahi dugu. Instituzioko ordezkariak eta Eneko Goia, Donostiako alkate lez, lehenengoa zu zeu hitza hartzen, Eneko, egun on. Hitzordu garrantzitsua Eneko Donostiako udalarentzat, esan dugu Gipuzkoa osoarentzat, baina Donostia protagonista izatea eta beste behin gainera txirrindularitzaren aldeko apustu hori erakutsiaz. Bai, zalantzarik gabe, hemen aipatu duzu herri hontan egiten dan, txirrindularitza frogari garrantzitsuena klasikoa dugu, 44 urtez Donostian ospatzen dena, eta horrek munduan kokatzen gaitu. Kirol arloan edo atalean Donostia, erreferente da mundu mailan, eta hori, klasikoa bezalako, frogei esker gertatzen da. Hemen demostratzen da, badaukagula gaitasuna horrelakoak gurera ekartzeko eta bikain antolatzeko, eta Ozetari, eskerrak eta zorionak eman nahi dizkiot, egiten duen, lanagatik, eta diodan bezala, ez, erreferente bilakatzen gaitu kirolaren munduan eta bereziki txirrindularitzan. Beti eta urtero esaten dugun bezala, afizio bikaina daukagulako eta erabat gurea den kirola delako txirrindularitza. Zu zeuk, hemengo zaleei, lasterketa non ikusteko gomendatuko zenieke? Animatuko bazina behintzat. Beitu, aukera ematen didazu aurkezpenean dagoen akats txiki bat zuzentzeko, zeren profila azaltzen danean, portuak azaltzen diranean eta pasatzen diran herriak bat falta da. Hain zuzen ere, Andazarratetik Zarautza joatea ezinezkoa da Aiatik pasa gabe. Aia, aia, aia. Eta nik uste Aia leku bikaina dela froga Dotorea ikusteko. benetan gainera, bai jauna. Egia da, tamalez baina Aiatik ziztu bizian igarriko dira txirrindulariak beranzko bide horretan hori orantz, baina bueno, gomendioa onartzen da eta eskertzen da. Mila, mila esker. Eskerrik asko zuei. Oso ondo. Aurrera egingo dugu eta gurekin da baita ere Iñaki Gabarain, Donostiako Udaleko kirol zinegotzia. Ongi etorri Iñaki. Como decimos, concejal de Deportes del Ayuntamiento de Donostia. También importante la cita para la Concejalía de Deportes del Ayuntamiento, como institución, pero también como departamento. Sí, claro, yo creo que no digo nada que no sepamos si digo que este es el momento estelar del deporte en la ciudad. Es la prueba internacional de más repercusión que albergamos. Es cierto que somos una ciudad, como ha dicho el alcalde, muy destacada en el apartado deportivo, pero a mí lo que me gustaría subrayar este año es que a veces uno se acostumbra a la excelencia, pasa todos los años y se dice, qué bien, la clásica ya está aquí, ¿no? Pero reconocer que se hace un gran trabajo para tener una prueba de élite, yo creo que es debido. No debemos naturalizar tan fácilmente que tenemos en San Sebastián una prueba de máxima importancia mundial y este año quería hacerlo especialmente, es posible gracias al trabajo de OZ, de patrocinadores y de voluntarios que nos ponen en el mapa todos los años, ¿no? Entonces, gracias de verdad, porque yo creo que estamos ante la joya de la corona del deporte donostiarra. ¿Qué te gustaría añadir, dirigiéndote a todos los ciudadanos y ciudadanas de esta ciudad? ¿Cómo te gustaría que viviesen ese día, ese 2 de agosto? Bueno, como lo hacen habitualmente, ¿no? Yo creo que la ciudad y el territorio se vuelcan con la clásica, hay muy buen ambiente y que la conviertan en lo que es, ¿no? Más allá de una prueba deportiva, pues es patrimonio deportivo de la ciudad, es una fiesta en la ciudad, es un momento que se comparte también muchas veces en familia, que tenemos la oportunidad de ver grandes campeones del ciclismo aquí y yo creo que Donostia ahí vuelve a sacar sus mejores galas también en la afición y en el ambiente para disfrutarlo, ¿no? Ba, mila esker, Iñaki. Venga, zuri, eskerrik asko. Eta zorte on, eguna izan dadila, ederra. Aurrera egingo dugu eta orain, Ozetako presidentearen hitzak entzungo ditugu, Javier Riaño, Organizaciones Ciclistas Euskadi, Euskadiko Txirrindularitza Antolakuntza, egun on. Javier, una nueva edición, Nueva 44 ya. edición, y volvemos a retomar un poquitín, lo que era el origen, ¿no? Volvemos al Boulevard, retomamos Murgil y esperamos que todo vaya, que funcione como todos los años. Tenemos el viernes día 1 la presentación de equipos aquí en los jardines de Alderdi Eder a las 6:30. Esperamos que la ciudad responda y que salga todo bien y que nos acompañe el tiempo. La previsión de momento, bueno, es bastante favorable. Esta semana no va a ser, no parece que... No, no, creo que vamos a tener a partir de las 11 de la mañana buen tiempo. Adelantemos a las 9:30. No, no, 11 de la mañana, vamos a quedarnos. Que la presentación sea también un éxito de público y para que los corredores ya desde primera hora de la mañana se sientan arropados. ¿Qué te gustaría de esta edición? Hemos dicho que vienen los principales ciclistas, está Remco Evenepoel, no contamos ni con Pogačar ni con Vingegaard, ¿no? Quizá estrellas ahora en carreras de tres semanas, pero sí con Remco y el resto de ciclistas, entre ellos muchísimos vascos. No sé si alguno de ellos ves con posibilidades para alzar los brazos en línea de meta. La clásica, como todas las clásicas, son pruebas de desgaste. Y la carretera, los kilómetros son los que van poniendo las pautas. El año que ganó Remco, que era, vamos a decir, un bebé, nadie esperaba nada de Remco y lo hizo. El año pasado, Hirschi, Alaphilippe, estuvieron en la pomada. Entonces, ¿qué se puede esperar de una carrera como esta? Lo que la carretera quiera y lo que ellos quieran, además con el nuevo sistema, con la nueva fórmula que están utilizando de velocidad, al ritmo que se está corriendo, es muy difícil en estos momentos el saber qué puede pasar. Ojalá el que gane será buen merecedor de haber sido un, vamos, de haber ganado la clásica. Muchísimas gracias. Posiblemente entre el ganador esté alguno de los ciclistas que venga del Tour, pues por toda la carga de kilómetros que tiene y por la forma física que se le presupone, ¿no? Ahí Sí, está. Es posible que la gente que viene del Tour, como siempre suele ser, gente que viene mucho más rodada, pero bueno, que tiene su hándicap también del desgaste que llevan, o sea que vamos a esperar que sea una carrera bonita y divertida y que gane el mejor. Eskerrik asko, Javier, y que sea un éxito. Vale, venga. Mila esker. Lehen taldeak ikusi ditugu eta aurrera egingo dugu, lehen aurreratu naiz, nolabait gure eskaleta honetan, taldeen, unea honako hau zen, aipatu dugu Remco Evenepoel, aipatu dituzue beste zenbait txirrindulari, Mark Hirschi ere hor izango da, euskal txirrindulariak aipatu ditugu, 22 guztira, eta horien artean ere izan daiteke, zergatik ez, edo Ion Izagirre, edo Alex Aranburu, edo beste txirrindularien bat protagonista. Eta gainerako guztien artean, ba, Isaac del Toro ere aipatu dugu. Eta sari nagusiak, lehen sailkatua Donostiako udalaren saria izango du, bigarren sailkatuak Gipuzkoako aldundiaren saria, eta hirugarrenak Euskadi Basque Countryren saria. Eta irabazleak hemen ditugun txapela y el barril cedido por la sociedad Euskal Bilera, que se llevará tanto la txapela como el barril, ese vencedor especial en el Boulevard en esta edición 2025 de la Clásica Donostiarra. Beraz, horiexek jasoko dituzte eta seguro donostiarren eta gipuzkoarren txalo zaparrada izugarria baita ere. Gainerako sariak, hementxe ditugu, mendiko sariaren irabazlea, ganador premio a la montaña, Basotik Fundazioa, esprintetako irabazlea, BCC FCC Zerbitzu, gazteenak irabaziko du EITBren saria, Euskal Herriko lehen txirrindularia Ekinozio Bidaiaken saria jasoko du, taldeko sailkapena, clasificación por equipos de la mano de Etxemar, eta saiatuenaren saria, premio a la combatividad por medio de OZ. Beraz, horiexek sari guztiak, Donostiako klasikoa banatuko diren sari guztiak. Aurrera egingo dugu eta oraingoan Gipuzkoako Foru Aldundiko kirol zuzendaria izango da gurekin, Roberto Ramajo, director de deportes de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Roberto, antes de empezar, y como pregunta para la Diputación Foral de Guipúzcoa, desde el Departamento de Deportes, ¿qué impacto tiene la clásica para vuestra institución? ¿Qué impacto tiene para Guipúzcoa esta clásica de Donostia? Lo primero, buenas tardes a todos, buenos días a todos. Son las... Bueno, buenos días, que no hemos comido. Egunon, egunon. Egunon, bai. Hace poco un buen amigo, poniendo un poco ejemplos de lo que son los diferentes actos, no solamente deportivos, sino culturales que tenemos en la provincia, comparaba un poco la clásica con otros eventos que son tractores en el territorio y que son ya, o forman parte ya de nuestra idiosincrasia. Es decir, no entendemos Guipúzcoa, Donosti, sin la clásica a principios de agosto. Yo he tenido la suerte, como periodista, de cubrirla durante muchísimos años y la tenía marcada en el calendario, como un evento de esos que te transportan al exterior y te permiten brillar al mismo tiempo que los ciclistas, ¿no? Porque es tan importante la prueba que tú te permite, aparecer seguramente en foros en los que habitualmente no estás acostumbrado, ¿no? a hablar o a intervenir, ¿no? Y fuera ya de eso, entiendo la clásica como patrimonio de Guipúzcoa. Es decir, es un evento que forma parte ya de nosotros. Y eso es para la provincia. Y deportivamente hablando, aparte de que evidentemente hace que nuestros propios ciclistas en sus carreteras, las que conocen, en las que entrenan habitualmente, puedan medirse con los rivales con los que habitualmente se ven las caras en otras pruebas muy grandes, aparte de eso, nos permite disfrutar de esos ciclistas. Antes has mencionado los que van a venir del Tour, los que no han estado en el Tour. ¿Quién viene en mejor punto de forma? Pues no lo sabemos. Los que vienen del Tour igual vienen cascaos, porque vienen con muchos kilómetros, igual, pero a ver cómo llegan también. Algún otro, como Remco, que al que habéis mencionado, no ha hecho un buen Tour y vendrá con esas ganas de resarcirse y también de hacer historia en la clásica, pero hay otros que han corrido hace muy poquito por nuestras carreteras, en la clásica de Ordizia, que son capaces de hacer una gran clásica San Sebastián porque son muy buenos y porque no vienen con esa carga de kilómetros en las piernas que otros sí vienen por el Tour de Francia, ¿no? Así que para el territorio y para nuestro deporte, la clásica es patrimonio. Eso significa para Guipúzcoa. Hablamos también de una clásica con un impacto internacional importante. Desde ese punto de vista también entiendo que para Guipúzcoa, para la Diputación, para los organizadores, instituciones, es importante. Nos proyecta al exterior. Yo siempre he destacado con Guipúzcoa y el ciclismo que son un binomio que es imposible de separar. Guipúzcoa ama el ciclismo porque es muy difícil de entender que por nuestras carreteras no haya cada fin de semana prácticamente de todo el año alguna prueba deportiva, bien sea de categoría cadete, infantil o de categoría senior, organizada por la federación o por cualquier club que tenemos en la provincia. Guipúzcoa respira ciclismo. Y es importante que tengamos este tipo de pruebas para que la gente entienda lo que es el ciclismo para Guipúzcoa. No solamente desde el punto de vista deportivo, nuestros ciclistas, la base que tenemos, cómo vamos sacando ciclistas y lo vamos viendo. Hace muy poquito Aimar Etxeberria, el Irundarra, ganó su primera prueba a nivel profesional. Ahí vemos la cantera cómo va surgiendo, ¿no? Ahora que estamos pensando cuando Ion Izagirre, pues, deje, o Alex Aramburu, ¿qué viene por abajo? Pues Aimar Etxeberria. Siempre hay ciclistas guipuzcoanos que asoman la cabeza y que nos permiten estar con los mejores en las mejores pruebas a nivel internacional. Es importante eso, es importante nuestra afición, que la gente vea la afición tremenda que tenemos en Guipúzcoa por el ciclismo. Lo vemos en el Tour de Francia, lo vemos en otras pruebas cuando aparecen los Pirineos, cómo vemos ikurriñas por todas las esquinas, cómo vemos el color naranja que ya seguramente nos identifica a nuestra afición, porque Guipúzcoa quiere el ciclismo. Y luego también nos proyecta con pruebas como la Itzulia Women y la Clásica como organizadores de grandes pruebas que nos permite salir al exterior y demostrar que Guipúzcoa es capaz de traer a los mejores y que disfruten por nuestras carreteras. Bueno, eskerrik asko, Roberto, conocedor del ciclismo, como nos has demostrado. Que sea un éxito una vez más la Clásica Donostia. Mila esker. Zueri, agur. Eskerrik asko. Bueno, eta Eusko Jaurlaritzako ordezkaria ere gurekin da, Gorka Iturria, jarduera fisikoko eta kirol zuzendaria Eusko Jaurlaritzan. Eguerdi on, Gorka. Eguerdi on guztioi. Bueno, gauza asko esan dira orain arte, bai lasterketaren kategoria, maila sekulakoa delako, agian estatu mailako garrantzitsuena edo garrantzitsuenetarikoa. Eusko Jaurlaritzak ere apostua egiten du, hementxe zaudete gaur ere, eta zuentzat ere horrelako jarduerak sustatzea garrantzitsua da, lehen Robertok esaten zuenaren haritik, harrobi lana ere sustatu behar delako, ezta? Bai, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, beti bezala, Ozetari eta Donostiako udalari eta gainontzeko erakunde publikoetako ordezkarioi ere eta zinegotzioi ere, eskerrik asko beti bezala, leku zoragarri hau uzteko goi mailako kirol proba garrantzitsuenetako bat aurkezteko, parada emateagatik. Esan dituzte hainbeste gauza, ez errepikatzea zaila izango litzatekeela, ez? Aipatu duzu harrobia, baina aurreragotik esango dizuet, ziurrenik, Donostiako klasikoa izan daitekela kirol diplomaziaren eta Euskadi globalaren adibide perfektu bat. Lehen demokraziako gobernua eduki genuenetik, 91. urtean, klasikoa hasi zan, 87an egun hauetan ospatuko den Boiseko lehenengo jaialdia da, eta ikusten duzue bi aurpegi kirol diplomaziarenak edo diplomaziarenak, ezta? Gure Euskadi global hau mundura zabaltzeko. Eta aukera ezberdina daude. Bai, kanpoko jendea inportatuz, kasu honetan bezala, bai gure kirolaren bitarteaz, gure irudia mundura plazaratzeagatik edo plazaratzeakin, eta Boisin ere egingo dan bezala gure kultura, baita kirola ere, bestelako gune batzuetan ere sugar hori mantenduz eta eginez. Eta esan duzun bezala, proba hauek dira besteak beste harrobia ere sustatzen duten horietakoak. Ze txikitan edo infantil, kadete edo junior mailan, daudenean, seguro jende askok nahiko lukeela datorren egunean Remco Evenepoelek izango duen aukera izateko. Izan ere, neri pena emango lidake irabaztea Remcok. Ze horrela Marino Lejarretak eta berak mantentzen duten, ez? Hiru proba garaile hori izango litzateke gailendua eta batzuentzako oraindik ere garai batzuetako kirolariak dira mirestuak, ez? Eta zentzu horretan ere, pena izango litzateke, baina seguro izugarrizko ikuskizuna emango dutela. Bueno, bala, hala izan dadila, Remcok irabazten badu ere Marinok, ba, izango du ordezko kategoriakoa, bera zan bezalaxekoa, ezta? Bera txirrindulari handia izan zelako. Hitzordu ezinbestekoa txirrindularitza maite dugunontzat behin eta berriro esaten ari gara. Zu zeuk aukerik izango duzu ikusteko, jarraitzeko, sekreturik ez. Sekreturik ez. Jende asko dago ia txankletetan pentsatzen, baina nola ez, jende askok disfrutatzeko aukera izango du. Badakizue kiroletakok dauzkagula hainbeste gauzetan egon beharra, baina ziur naiz, bai Donostian, bai Gipuzkoan egongo direnak egun horretan izango dutela aukera errepide bazterretan egoteko, batzuk antolakuntzan kotxe barruetan egoteko, beste batzuetan bedere federazio postuetatik ere egoteko, eta beste batzuk ziurrenik, lehen egiten zuten bezala, agian igual EITB-ren bitartez, bere ahotsa eskaintzen ikuskizun hau mundura plazaratzeko. Bueno, eskerrik asko Gorka Iturria, eskerrik asko Eusko Jaurlaritza. Eskerrik asko zeuei. Segi ondo. Txalo bero bat berarentzat baita ere. Bueno, y en el listado de premios de Maillot que se van a repartir el día 2, hemos mencionado a una empresa que hoy nos acompaña, Chemar, que nos acompañará una vez más con las cuestiones relacionadas con la logística, empresa guipuzcoana con sede en Lezo, si no me equivoco, y sobre todo empresa comprometida con el territorio y el deporte. Nos acompaña Ibón Barbería, director de comunicación. Ibón, eguerdi on. Decíamos, Ibón, que para Chemar zuentzat garrantzitsua da, ezta? Bai. Konprometituak zaudete herrialdearekin eta baita herrialdean egiten diren ekintza importante hauekin ere. Hori da, bai, guretzako, bueno, eguerdi on guztioi, eta bai, dudaik gabe guretzako eta gure garraiolarientzako ere bai, ez? Gaur goizean hitz egiten nuen gure garraiolariekin eta sekulako ilusioa sortzen du beraien artean horrelako, hain ospe handiko lasterketa batean parte hartzeak, bai enpresarentzako ere, azkenean, irabazleen zerrenda ikusi besterik ez dago urtez urte, eta horrek berak egiten du handia lasterketa, ez? Azkenean duen konbokatoria indarrarekin, ikusi besterik ez dago, txirrindulari onenek apustu egiten baldin badute honera etortzeko, berak ere indarra duela. Azkenean, guretzako, gure aldetik, gure aportazioa egiten dugu logistikarekin. Garraio aldetik, oker ez banago, zazpi kamioi eta garraiolari jartze ditugu. Eta beraientzat esan bezala, sari bat da, ez? Urte guztian zehar, txirrindularitza jarraitzaileak diren horientzat, horrelako proba batean, parte hartzeak, aktiboki eta lehen pertsonan, sekulako ilusioa sortzen du bai. Ibón, ¿cómo influye un patrocinio de este tipo para Chemar, la visibilidad y la proyección de la propia marca? Bueno, para nosotros, como decía, sin duda es un día especial, no solamente de cara a lo que pueda influir de cara afuera, sino muchas veces nosotros nuestros patrocinios los utilizamos de puertas adentro para premiar a todos aquellos transportistas que son tan aficionados al ciclismo y que tanta ilusión les hace, convirtiéndose en un premio para ellos participar en un día como este, que tanta categoría tiene, simplemente viendo la lista de ganadores año tras año, que, como decía en euskera, los propios corredores lo hacen grande, priorizando en su calendario una cita como esta, y la lista de ganadores se ve, ¿no? Lo demuestra. Entonces, para nosotros, como te digo, a nivel social, tanto de cara a Guipúzcoa y de cara al mundo, perfecto, pero de cara de puertas adentro, muchísimo valor. Bueno, mila esker, Ibon. Eskerrik asko. Lehen ez du aipatu, baina dagoeneko hirugarren urtea da. Bai. Lasterketan zaudetela. Hori da. Beraz, horrek ere merezi du txaloa. Mila esker. Mila esker. Bueno, eta bukatzeko, gurekin da baita ere Joseba Urkiola, EITB-ko. kirol zuzendaria. Egun on, Joseba, igo zaitez. Bueno, Joseba, Egun on. galderatxo bat egingo dizut, gero aipatuko dituzu zuk ezaugarri teknikoak eta zuen emanaldiaren nondik norakoak, baina sekulako despliegea egingo duzue aurten ere, inoizko handiena. Ze baliabide jarriko dituzue Donostiako klasikoa mundura hedatzeko? Bueno, goi mailako baliabideek, emakumezkoen itzulian edota gizonezkoen itzulian jarrita bezalaxe, eta oraintxe gatoz turra amaitu berritik, eta nolabait udaberri hasieran, martxo amaieran ekiten badiogu denboraldiari, biribiltzen dugu nolabait esateko txirrindularitza denboraldia gure etxean, larunbateko zitarekin, zita importantea, eta Gorkak esan du agian, telebistatik, nik espero dut Aian egon behar duten horiek edo Donostiako helmugan dauden horiek puntu horretan ikustea, gertu, baina beste guzia, bai, aukera handia dago, bai, internetetik, bai telebistatik eta baita Euskadi Irrati zein Radio Euskaditik ere, baita Radio Vitoriatik ere zuzenean emango delako. Euskal Herri mailan egiten den txirrindularitza probarik importantenetakoa, eta mundutarrak bertaratuta eta bertatik mundura emateko, eta guk, gure txikian, hori guzia euskeraz entzun ahal izateko, eta egun importantea zalantzarik gabe abuztuaren 2. Galdera bat, kuriositatez, zenbat herrialdetara eskainiko da seinalea? 150 baino gehiagotara. Eta askotan Donostiako klasikarekin, jartzen dugu fokua, baina Evenepoelek irabazi zuen egun hartan beste gauza importante bat ere gertatu zen, emakumezkoen lehenengo klasika ere zehatu zelako, eta larunbatura oso berezia izan zen, abuztuaren 4 edo, gutxi gora bera, eta berezia izan zen, eta orain Donostiako klasikak bat egiten du, emakumezkoen txirrindularitzaren egunik handienetakoarekin, dala Frantziako turraren amaierarekin, eta txirrinduzalek bi hito importante horiek uztartzeko parada dute, eta kasualidadez, maiatzaren erdian izan genituen, goi-goi mailako protagonistak hemen bulebarren, horiek guztiak, parte hartzen daude Frantziako turrean, eta badauka garai berrietara etorrita ere, eta 44. edizioaren ondoren ere, importantzia handia, proba honek. Mila esker, eta zorterik onena Sant Esteban eta Ostolazarentzat, turrean daudelako. Hori da, eta bukatzeko aipatu nahiko nuke, hiri honek ere, datozen 7-8 asteetan izango duen importantzia, Gorkak esan duenari men eginez, hau da igual probarik, nazioartean gehien ikusi eta zabaltzen dena, baino bai Trinitate Enparantza, bai Carmelo Balda, bai Kontxako Badia eta bai Atano, guztira gutxi gora bera, 15 emanaldirekin hemendik eta irailaren 29 arte, Donostia esan dezagun gure kirolaren erdigune bihurtuko dela, harri jasotzaileak, aizkolariak, eskupelota, larunbatean bertan gaueko 10etan Atanotik ematen dugulako, eta gero, noski, Kontxako estropada bere bi kanporaketa eta bere bi igande bereziekin, eta baita aurten lehenengo aldiz, jaialaiko Final Fourra munduko puntistek onenarekin irailaren 15, 22 eta 29. Orduak eta orduak emanaldietan, eta zorterik onena, dena atera dadila behar bezala eta ondo. Oso ondo. Ziur baietz. Eskerrik asko, Joseba. EITB-ko kirol zuzendariaren gonbidapen horrekin laburpen zabala egin du Josebak, hemendik eta datozen hilabeteotan, asteotan, ETB-n ikusi ahal izango dena, Donostiatik bertatik emango diren emankizun horietan. Mila esker guztioi, gonbidatuoi, eta beti esaten dugun bezalaxe, babeslei ere eskerrak bero-beroenak, izan ere beraien laguntzarik gabe ere hau dena ez litzateke posible izango. Eta gainerako guztioi, lehen aipatutakoa, abuztuaren 1ean ikusiko dugu elkar, hementxe bertan, bulebarran egingo den aurkezpen horretan, alderdi ederren egingo den aurkezpen horretan, eta baita ere, abuztuaren 2an, goizeko 9:30 aurrera aurkezpena, txirrindulari eta taldeen aurkezpena, eta ondoren 10:15 aldera irteera. Beraz, mila esker guztioi eta segi txirrindularitzaz gozatzen. Agur.